esateko naiz, bai? Lehenengoa daukagu zer da derrigorrezko eskolarako euskal kurrikuluma eta zergatik da erreferentzia. Ados, 2006an abiatutako planteamendu bada, herri ekimenez, bati bat hegoaldean eragin zuena, sarez gaindikoa izan zena, eta nolabait nahi zuena eskola programa edo bateratu bat egin Euskal Herritik eta Euskaratik eta sortutakoa. Eta, gaur ekarri gaituena ona da horren birpentsatze bat edo bizi berritze gogo bat eta birpentsatzeko behar baten ustia edo. Bai, urtean dana pasatu da geroztik eta beraz momentua da istando batez gelditzeko eta gaur egun gehitu diren elementu berri horiek, hainbat aipatu ditugunak, teknologia berriak, gizartean diren aldaketa ezberdinak, horiek ere integratzeko euskal kurrikulumean eta egin ditugun hutsetatik ikasi eta beraz euskal kurrikulum berritu bat edo eguneratu bat martxan ezartzeko eta prozedura berriak martxan ezartzeko. Beraz, euskal kurrikulumaren berkontzeptualizazioaz ari garenean, ari gara gogoetatzen ze osagaiekin eguneratu behar dugun gure euskal kurrikuluma. Eta beraz, jardunaldi hauetan hainbat ideia agertu dira, kulturak izan behar duen tokia, euskal kulturak izan behar duen tokia zentrala izan behar dela, hori izan da ideietariko bat, feminismoak ere ze toki izan behar duen, euskarak biztan dena ze toki izan behar duen, beraz, gaur egungo beharretatik gogoetatu behar dugu etorkizuna nola prestatu nahi dugun. Hortik abiatuta ez dela Euskal Herria ondarreko urte hauetan sekulako aldaketa, munduak bezala ez dela, jasan dituela edo bizitzen ari dituela eta horri nolabait kasu egin beharko zaiola eta horretara egokitu orduan egintzen sekulako lan ederrura. Hori bili gara eta hor dena ez da horren garbi ez dela, printzipioz bai biztan da eta ikerketek diote euskara badela segregazioa gainditzeko eta integraziorako eta tresna eta hori bai nahiko garbi izan dugu beti hezkuntzako lantaldean eta hezkuntza komunitatean oroar ondarreko aldean nahiko garbi dagoen idei bada. Gero, torri zaigu oiana aditua ez dela dena eta hor plantatu dizkigu translinguitzaren eta bertze idei interesgarri batzuk, nola elkarrei ematen dioten hizkuntza batzu bertzei eta kontzientzia metalinguistiko hori nola landu beharko litzateken, eta hor plantatu dizkigu nik uste dut erronka berriako. Bai, eta nik egituko nuke, ez gaitezen hainbeste kezkatu beste hizkuntzetaz, kezka gaitezen euskaraz, eta erabilditzagun beste hizkuntzak euskaraz jabetzeko, eta hori da barra da Leonetek eman digun ikasgaia. Euskal kurrikuluma deitzen dugu, jendarte globalizatu batean bizi gara, eta gaur egun eduki kulturalak beharbada gehiago dute amerikanotik euskaldunetik baino, eta beraz gauza da nola berkokatu hori, gure erronka izugarria izanen da sare sozialak nola euskaldundu, eduki guzioiek nola euskaldundu, eta ezin dugu aterik eta lehiorik itxi, munduari irekiak izan behar dugu, beraz jakin behar dugu mundu horretan igari egiten. Bai, eta Astion kafearen tenorian aipatu den ekarpen bat, norbaitek aipatu didana, eta aipatzen zuen nola akaso garai batean kurrikuluma gauza zurrunago, etxiago bezala ulertzen genuen, eta nola akaso kontestu honetan ulertu beharko dugula unitzez lausoago edo muga ezain argia dauzkan txosten gizara edo lan gizara ez dela, erraten zuen nola esparru formalak eta ez formalak eta virtualak eta presentzialak edo analogikoak nola ari direnez elkarre elikatzen eta hori dena kontuan hartu beharko dugula eta beraz erronka koskorra da.